joku badakau hemen, eharra, eta zuk, Mikel, esan behar diguzu, dastatu gabe. Hau izango da gaurko erronka. Dastatu gabe. Dastatu gabe esan behar dezu, zein dan urteko ardua, zein dan ondutakoa, eta zein dan kanpokoa. Hau da, Euskal Herrikoa da, dira, bi Euskal Herrikoa da, eta bat kanpokoa da. Eta Euskal Herriko horietariko bi bata urtekua, eta bestia ondua. Eta zin dut, ahora eraman? Ez. Osako faena. Bueno, saiatuko gara, ez dakit asmatuko dudan. Gero masaia jaten deunean hain dut asmatzen, ez dakit nola joango naizen etxera, baina, errura zuri botatuko dizut, Joseba? Ados. Bueno, baina nila zure laguntza beharko dut. Pistak ez dizki asko emango, ez? Ez. Bueno, zerbait txuria behar dut, zerbait txuria kolorea ikusteko, hori utziko didazu, ez? Txuria, hola, papela, que igual... Edo platel bat, hemen daka platel txurilla. Platel bat, emaia zu platel bat. Ni pentsatzen igual nahi zendula ikusita teare, bai, papela, kinda. Bai, beti izaten da, ardua, zehose txurillan gainen ikusi behar dela, ez da? Hori da, beti txuria izan behar du kolorea reala ikusteko. Bai, eta guk kopa hartzen dugunean, beti inklinatuko dugu. Inklinatzen dugunean, kopa berberan bi kolore ikusiko dugu. Bai, bastarra? Hori da, ertza, gaztelanian zaten da, ribete, euskera zertza, eta ero erdia. Ardo beltzak, zenbat eta gazteago, orduan eta gorriago ero moreto, violeta kolore gehiago dauka. Eta denpora pasa ala, kolorea galtzen du, eta jazten dira, laranja, errubia, eta horregaitik, Araba Errioxara joaten garenean, eta guk eskilarapekua zaten dugu. Bai, ero urteko, kosetxe iru eraten dugunien pare bako paselan, kenditzen dira espanak. Bai, seinale, dugun seinale, ez? Seinale freskua dala, no? Urtekua dala, ero guk eskilarapekua zaten dugu. Eskilarapekua. Eskia azpian gordetzen zalako Araba Errioxako ardo berezia. Bai, orduan, udazazoien katuak nora dijoaz bete eskiera azpira freskotasunera, ez? Horregaitik guk, Elorrion, Durangaldien eta Gipuzkoako leku batzutan, bai, eta Bizkaian, esaten da, urteko ardoari, esaten da, eskilarapekua. Ados? Bueno, ni lanean hasiko naiz, zu korribiliko zara, itxiko diazu... Usaindu aldezu, Usaldu bai, kolore ikusiko dugu. Beka, hasiko gara, hau da bata? Venga, bata. Eta usainak nola juten dira mardultzen? Adibidez bai, hasieran freskoagoak topatuko ditugu, gero ondutakoak, bai, igual batzutan, bai, egurra somatzen dugu, eta holako gozak, ez da? Azkenian, guk izaki nola nabaritzen ditugu aromak. Guk hemen daukogu nervio bat, deitzen da erreboia, usa hemen erreboia. Hori da, gaztelaniaz bulbo olfatibo. Horrela egiten badut, hemen badatoz patataren lurrinak, ez? Seinale bat ematen dio garunari, eta orduan identifikatzen ditugu aromak. Bi bide ditugu aroma horiek heltzeko. Bat, hau egiten dudanean, ero hau, eta beste bat, zerbait agora eramaten dugunean, eta estarritik aroma horiek erreboiara joaten direla. Horregatik, Joseba, katarroa dugunean zerbait agora eraman eta zer esaten dugu? Ez da kazaporeikan. Ez da kazaporeikan. Zergaitik, erreboia hau anestesiatuta ero tapatuta dagoela. Anestesia, o mokokin tapa ez talita, ez da? Mea, kontuz, Joseba, guztio jaio egiten garenean, erreboia oso garatuta daukogu. Aurrak jaio egiten direnean, lehenengo gunetan, ez dute ikusten, ez? Izaten dute hori, baina nola dakiten undagoen amaren bularra? Vale. Baina guk izakiok, gehiago erabiltzen dugu ikusmena, eta potentziala ora mermatu ero galdu egiten du. Edo zein ikagai agora eramaten dugunean, bai, 160 baino sentsazio gehiago aromak ero lurrinak dira, eta ero dago saporea, ukimen sentsazioak eta bar. Horregaitik txikitan, Joseba, amak zerbait gustoko ez genuenean eta amak esaten zenuen. Jan egin behar duzu! Nola jaten genuen, Joseba? Zurretxita. Zergaitik erreboia mutatzeko. Horregaitik erreboia kriston garrantzia dago. Orduan nahiko aukera da kasu asmatzeko. Euneko da kasu asmatzeko. Bueno, euneko euneko hori da, zeuk esan duzu. Orduan, kolore aldetik ikusikot, bai? Bat. Eta... Bale, ni badakit, kolore aldetik, kotxen artean esaten dut, zein da gaztena. Erratu naiteke, baina gutxi gora bera badakit. Orain ikusi behar dut, zein izan daiteke, esan duzu, Euskal Herrikoa izan behar dela. Bi gazte horietatik bat izan behar du Euskal Herrikoa. Egiten dana da, beti biratu egiten da, Joseba? Haulen egiten dugunean horrela. Zaporeka ondo ateratzeko, ez da? Aromak ondo ateratzeko. Zaporeka usainak, barkatu. Eta? Buah, zedarra dagoen hau, Bueno, ba. Erratu egiten manaiz, Joseba, erratu egiten manaiz.
Horri jaia ean indezuzu da, gehiak izatu ez. Dana hartu dut. Bueno, nik esango nuke, bai, hemen frutagorri gutxi daukogula eta regalista frutagorria. Arabar Errioxan, matz varietate bat daukogu. Bertakoa da, tempranillo. Eguneko 80 gutxi bera, tempranilloa da. Tempranilloa dituen lurrina da frutagorriak, regalizak eta olakoak. Eta nik hemen ez dut nabaritzen. Orduan, geldituko nintzateke, nik geldituko nintzateke bien artean, haue biak Arabar Errioxakoak ero eta Euskal Herrikoa direla, Arabar Errioxa batipat, eta kolore ikusitxa, etorri, ez dakit. Kolore ikusita, hoi da. Ikusiten duzu, Joseba, bai ez? Nik esango nike, hau ondua dala eta hau urtekoa dala. Zenba dakizu, postaz diaz kenduko, Joseba? Bueno, ikaste nahi naiz, ikaste. Eta gaur goxatzen zurekin. Bueno, arriskatuko naiz. Bota. Joseba, hau kanpokua da. Bai. Hau urtekua da, eta hau ondua. Aderraz matzen du da. Nik ustia batien eman dekela. Errioxako ardo, ondua. Hoi bai, biok asmatu dugu. Opa! Hau? Buenokoa. Zona garen. Honek ilusi eman dik dudakin egon, Zalantza duguna, oso argi neukan. Eta hirugarrena, Arabar Errioxakoa, asmatu duzu. Arabar Errioxakoa, eta urtekoa, ez? Bai, Arabar Errioxakoa. Oso ondo. Oso ondo ez, urrengua. Tanta jausten zaizkit,